Aiora, askotan aipatu dugu ja hemen normaltasun berriaren kontua. Zuei ari zaizue bizkanaka etortzen, gehiago da, joan den astean, ostiralean, izan zineten, lehen Jon Otzonek aipatu duen, nola da? Garaipen... Garaipen Eugeni. Victoria Eugenia antzokin alegia. Zuzeneko bat ematen. Orain aipatuko dugu, komentatuko dugu hori, asteko eta behin irudi batzuk eta ikusiko ditugu. Oso sentsazioa arraroa. Hasiera baten, mundu guztian maskaririakin lekuana eta ondo, aurkiak kenduta dauz. Orduan, ez da inarraroa egiten. Alegia, ez da bat eta bestearen artean utxik dagoen aulki bat ikusten, ez da? Bai, dago leku libre bat, baina ez da... Hori ondo? Bai, hori ondo dago, baina maskariana banaiko horra, ez? Eta kontzertuan zehar jendeak ez zuen musikoak kendu? Ez. Edebekatuta dengo delako, muski? Ezin zan kenduta, jende ibili zan superformal, baina, karo, urten ginean, jogon zen sokloku zarata, ez dakizu, kontzertuan sentsazio hori, ez? Hora izan zen ja, ez ginen ja emozionetan ibili nintzen kontzertu osoan negarrez, eta bai, eske zan super arraroa, oso polita, gaina, hainbeste hilabete jo barik, hainbeste kontzertu galduta, ez dakigu ekiko dugu zan edo ez. Denak abiz oso galduta, orduan hori dana daukazu hor, eta izan zan super emozionantea, hori bai. Denbora guztian irribarrakin, pero exagerado. Horrera ikusi zaitu, denbora guztian holan, eta oso emozionantea izan zen. Niretzako ukidudan kontzerturik emozionanteena, baina uste dutela, behitu zako garaiak bizi izan ditugun etxean sartuta, eta ez dakiz ere, orduan, gaur, ni behintzat nahu, plan, oso sensible edo zer gauzatarako, ez? Orduan izan zen oso handia. Eta nola besten da, negarrez ari zaren bitartean? Posible da hori egitea edo? Bai, esan negar bat, esan enengoan sotinka, esan bakarrik, emozioa, ez da? Bai, emozioa bakarrik, orduan ez eguan, kantauneban normal. Zuei gertatu zaizu, segula horrelakorik? Bai, herriko festetan... Bai, gehiago, igual... Musikari profesionaliekin edo nintzen jogi. Zure abeslari hona zara, baina, zara dut. Kontzertu batean? Igual malkoren bat, edo horrela, abesti motibo bater. Baina zapiaken eta hori oso uste dut berria dela hori, ez? Ez, ari nintzen Aioraren erreakzioa. Zalegi, noiz baita zizareten negarrez kontzertu baten, kontzertu ematen ari zarela. Adibidez, Iparragirrekin gertatu data neure herrian. Musikalean? Bai. Gente ikusi negarrez eta neure emozionata, ez da hori oso ederra da. Berezia, ez da? Josu Simun, agian zuen kontzertu bat ola eserita, nahiko arraroa izango da, ez da? Bueno, induz, Bai? Eta oitu beharko gara, ez da? Oso leku berezietan gainera? Bai. Ino zuen ingo duguna? Bai, hori da. Oino autozinetan, bai. Autozineetan? Bai, kotxeagaz joan eta... Entan hila iri, hola nintzen dut, baina, on ja ez da hola nintzen hori. Edo deskapotableakin ere, izan dik. Koita ere, bai, manibela beharrik ez dago. Eta hori, leku kuriosoa eta... Okerrez baldin banago, zuek zineten maiatzean disko berria kaleratzekoak, azkenean zer gertatu zen? Egoera honegaz, zentzu askorik ez dugu eduki. Diskoak atarateak, ze gero, hori bira be atzeratu inbar izen da, edo... Beldurtu egin zinetan? Edo... Bai. Beldurtu edo, akabuen dinozu, diskoa intxedeko zu lan piloa da, eta arroza uzin dozun diskogaz, eta igual, purbete galdu itzen da maiatzen ateratzen bazu, ez da? Eta, atara du singelak eta purka atara du diskoa, baina holan fizikokita abuztuen atarako. Dena den, kontzertuak online eskaini dituzue? Bai. BBK sala etxean, kulturunean, irudi batzuk bauzkagu, kusiko ditugu?
hauek ikusita, irudi hauek ikusita, zerretzen zaitu gose gehiago oraindik ere, ezta? Ea zuzeneko hiek noiz bueltatzen den, normaltasun berri hau, ea gehiago normaltzen joaten den.